Eguardion, pergamino bananekin etorri gehamea, hobeto esan da, pergamino bananekin ikarri gaituzu, Eta bidean, eskuz esku luzatu ditugu koloretako tirak. Ezin da hobeto irudikatu adierazi zer gehan. Esku askuari, asmoari, ametsa-ametsari josiz, ekarri dugu hitza harri gainera. Usurbil, hitzezko eta harrizko herria. Mugimendu bat osatu dugu herriko plazan. Izan ere, horixe baita EH Bildu, herri mugimendua. Gu ez gea, instituziei begira dagoen alderdi bat, ez. EH Bildu herri mugimendua da. Eta EH Bilduren osagaiak gu guztion bilotza, burua eta esku ukabilak dira. Ez dago besterik. Bilotza, burua, esku ukabilak dira gure baliabideak. Batzuetan, udalean erabiliko ditugunak, edo aldundian. Azken batean, lan instituzionala ere ondo egiten badakigu. Baina batez ere, plazan. Plaza da gure toki, gure espazio naturala. Eta ez dugu sekula galdu behar, ez dugu sekula galduko plaza. Baina ez pentsa, programaren ale horiek hemen gaudenon artean, edo hemen gauden 16 kideok asmatu ditugunik. Gurekin batera, zue denok hartu duzue parte herri programaren osaketan. 100 lagundi gora aritu gea lan horretan. Errez esaten da. Eta horrek, sekulako balioa ematen dio dokumentu honi. Eta gauza bat esango dizuet. Hemen jasotako ideiak ez dira abrazi, ez dira betiko. Etenik gabeko jarduera da herrigintza. Nonaikoa eta noiznahikoa, dinamikoa. Hausnarketa eta eztabaida ditu berezko. Eta orain, programa hau osatu dugun bezala, halaxe erabaki behar dugu aurrerantzean ere zer eman lehentasuna eta nola garatu gure ideiak. Beraz, huts larria, oker larria ingo genuke, ideia horiek aurrera eramatean, elkarlanean eta partaidertzaren bidetik elkarrekin joko ez bagenu. Horregatik diot, gurekin behar zaituztegu. Eta gaur, hemen eskutik ekarri gaituzuen bezala, ez itzazue zuen eskuak gugandik aparta. Herritik, herriarekin batera sortutako egitasmoak bultzatzea dagokigu. Horrela lortuko dugu herri proiektu koloretsu hau aurrera eramatea. Eta gure txikitik, gure apaletik, nazio proiektuari ere indarra ematea. Etxetik hasita, behetik gora, lokaletik globalera. Esan beharrik ere ez dago, oso garrantzitsu izango da Gipuzkoako diputazioarekin elkarlanean aritzea. Horregatik, plazer eta ore handia da niretzat EH Bilduren diputatu nagusi izateko hautagaia aurkeztea. Horregatik, baina batez ere, Usurbildarrok ondo dakitegunez, pertsona pizkorra, jatorra eta fina delako. Aitortuko dizuet, guk, pertsonalki, familiakok, estimo handitan daukagula Xabier. Beraz, zatoz zu ere, harri gainera, Xabier Olano.